Arratsaldean, Padi, arratsaldean, bostekoa. Bai, atxalde ondan hoi. Bueno, Jendea enteratzen denean, singlea zaela, akabo. bai, singlea, hemen urrezko singlea esan dut, nien pixka txapauen oro esaten bezala, autentikoa. Bueno, aurreneko gauza, ni makarri sentitzen nahi goizetan, ordu nahi single morning bat. Single morning. Single morning. Bai, esan dugu, anglizismoak alde batera utzita, mutil zarrare polita dela. Aukeratua bani baintzat. Beste bat da beharrangatik. Mutil zarra, baina oso gazteak gerala. Bai. Bai, baina mutil zarrak baduko nota signori badirudi azkenean mutil zar geratu zaela, eta horregatik horrekin apurtzea pixkat. Bai. Ni betxaten un single bat zazala, Madonna nabesti bat baina. Bueno, ni esan de singela naizera, baino independitzatu nintzen, etxetik, baino ez naiz guztiz independizatu, baizik eta Commonwealthen bizi naiz. Britaniara bezala, ama erreginaren hor binkulo postkolonial badakat, hau da, aman etxea tuperbare bila joten naizela. Ai, bada! Hoxe. Alegia tuperbareak, Hoxe, tuperbare bila eta jarrari bila junda, holaxe. Beste esaldi tipiko bat izaten da, bakarrik bizizarenean, zein diazu bakarrik bizizarenean, musika tope jarri. Baina bakarrik bizizarenean nun? Hanbotoko borda batean, kale batean bizitze bat zaila, kexak izango txuzu. Bai. Bakarrik bizitare, bai. Beraz, topiko hori. Bai, ekarretxut, gomendio praktiko batzuk, hementxe bakarrik bizitzen jarri behar dunetzen nintzen, eta galdera batzuk bai. Bai. Badala, aurreneko gauza argi utzi lagunei, zure etxia ez dala, ez gaztetxe eta ez lokal bat. Pentsatute, bakarri bizi da, hasi que mundu guztia, bai zerbezakin, bai porroker, bai, eozin gauzeta, pelikulak ikustea, bai futbola ikustea, ara, hau bakarri bizia eta goazen bere etxea. Ba ez da, gauzoi, zatik egoera hoik nahiko kargantiak izaten dien ikustet, ez da. Beraz, lehen da biziko abisua eta aholkua. Bai. Hau ez da gaztetxe. Bai, ez da inbitatu da. Baina ez da bakarri bizitzia, 10 lagunekin bizitzara hori. Bai, antxekatzen dira eta paraguelua bezala, ezin bota, geho. Geho, kontxegu bada, bai, barkatu, kamara zuena dia, zuek ordaintzen juzolako, barkatu. Katarro gutxiego izango ditu bakarrik bizi bagea. Zergatik, barrun erretzia badaolako. Normalian amak, bikoteak, esan dizu, errebera bani mazu, segi balkoira. Etxian bakarri bizi ezkeo, hola, katarro gutxiko. Bai, badu bere alde hona. Bai, oida. Gio, beste guzti bada bai, bakartasunean, utxuneaz disfrutatuko deu, kontzeptu oteizar hori, utxunea. Utxunea, baina astu intzai zartzen, baina etxeko espazio gehiago daukaulako. Normalian bikoteak, amak edo zintzinek, espazioa tapatzeko ohitura dakate, bai markituakin, bai fotografikin, bai lorekin, bai olako gozakin, dazu, utxunea gustatzen mazaizu, hortxe dakazu. Minimalista, bai, menos es más, estatzen bezala. Oida. De la pasada bat identifikatu. Bai. Ez derretzen, baino... Baino illa. Oraindik. Oraindik ez derretzen. Ikusiko gomendik horre. Kuestio badakanikoen galdera bakarrik bizi behar dekonuntzat, ez dela aurkitu, ez laruz txikin, ez enziklopedia britanikan, eta ez interneten. Zenbat aldiro bota behar da garbitzera pijama bat? Hoixen nahiko nuke jakin, zenbat? Astero. Astero? Seguru? Lehenago, bai. Nei, eske dotxa pixka batei galdetzia. Ez, baina personaren arabera badaude. Galdetzen duzunerako, zenbatero botatzen duzu pijama, zu garbitz? Tira, Eske, normalian galtza bakarrik erabiltzen ditu, kamisetakin, galtza bakarrik, total loitxeko dira, así que, bai. Beste gauza bada, komuneko paperroluak zuk zeuk bota behar dituzu, bakarrik ez dia juten zakarreta. Ohituta gaudu denak, amakin, da familin eta aitakin, da bizitzen, hortxe paper komuneko roluak, beste batzuk egiten dute. Tronoan geratzen dira. Hoixe. Eta, lenguanik 38 botan ditun. Kartoita, golpean, bai, esan Jesus, hemen, zera... Karrepiatu, bai, hemen behan artian, umek iten azialdia. Ugaritu egin dira, ez da? Eta beste gauza bada bakarrik bizi ganontzat, komuneko zuloa ez da danetarako konponbidea. A ber, komuneko zulotik jotia dakate, gauza, ez dugu esango, espezifikatu, baina ez plastikok, ez... Aurretik pasatzen zaigun guztia, esatezu, komuneko zuloa bota eta listo, ez. Kontzientzia txarra ezin dauku, komunete zulote bota. Así que, hoxe, gomendio txiki bate, hoxe da. Beste kuestio bada, gauzak lasaitzeko, bakarrik bizia denei, hile pinportak, hortxe lurrian dauden hile bola hoik, ni naiz eta, zazpi katukin bizi naizela, ez dialako sekula juten, hile pinportak, ez diala sekula juten. Naiz aspiradora pasa, eskoba pasa, niko
experimentatzen nahi nahiz, nire bakartasunean. Ja. Antxe, bueno, ez dela juten, antxe gatzea, etxe garbi jaldo. Bai, baina, oesten bezala antxe pasatzen egiteko pinporta bat. Bai, eta lasaioteko, oidan hori pasatzen zaigula, eta Euskal Herriko ingenieriei mezua, arrautzerdia asmatu, hau da, erdi kontzeptua. Bakarri bizitzen, leheno ez ditxok esan du bezala, publizitatean da, hortxe marketingean da, zuzentzen diala pertsona bati, bakarri biziganok ez dugu beste kontsumitzen, ez da? Arrautzerdian kontzeptua. Arrautzerdia, baso erdia bado, ogi erdia, hori dana. Hori, hortxe, zure. Eta arrautza txikia egin ez duzu nahikoa, erdi egiten dira. Ez da gira, erdiekin hobeto, ez da? Azkeneko gauzarik importanteena, bakarrik bizitan batentzat, dala ozgailua, baino ez barrundona, baizik eta ozgailuko atea. Bai, zergatik zatik, atean dauzko peatuta beti, telepitzako telefonua, txinatarreko telefonua, eta holoxe dana. Importantia dala, ozgailuko atea. Barruan dagoena baino asko zera importanteagoa, atean emergentzitako entza, bai. jartzen duena. Aizue, bagoitzak egin dezala, nahi duena eta alduena, ez da? Bai. Eta hortik aurrera, kontutan hartuko ditugu pagadiren aholkuak. Balaxea. Pagadi, eskerrik asko!